orain desio bat eskatu behar dut. Gogoan dut txikitan lasterka ibiltzeko saldi bat eskatu nuela. Zuria zen, telebistan ateratzen diren hoietakoa. Ura zen nire guraririk handiena. Eta bi saldi ekarri zizkidaten opari. 16 urte bete nituenean, adizkideek ezusteko jai antolatzea besterik enuen nahi, ez amonak prestatzea. Ikasketak amaitzean, 22 urterekin, lana aurkitu nahi nuen. Enpresa gazte batean gelditu gabe lanean imaginatzen nuen nire burua. Eta bai, hasieran gelditu gabe egon nintzen. Baina azken finean, esperientzia guztiak dira berazgarriak. 26 urterekin gurasoen etxetik ateratzea nuen amets. Nire kabuz ibiltzea, haztea. Eta hasi egin nintzen bai, hazen olako lan pila, baina libre izateak merezi izan zuen. 34 urterekin ama izan nahi nuen. Neska bat, mesedez. Hain sakona zen nire desira, ezen 3 neskatu izan nituen. 50 urte bete nituenean, bidaia bat egingo nuela esan nion nire buruari. Astebetez bazen ere, lagunak, hondartza, olatuak, bakarrik egon. Eta bai, lagun guztiak bakarrik egon ginen, baina etxean. Ez du azola gauzak beti nahi dugunaren arabera esateratzeak. Bizitza horrelakoa da, sorpresaz betetakoa. Eta nahi dudan bakarra, bizitzan jarraitzea da.